Orquesta Guipúzcoa es un programa en el que pretendemos, desde la Diputación, hacer un enfoque sobre el futuro de Guipúzcoa. ¿Qué vamos a hacer durante los próximos 10 años en el territorio de Guipúzcoa? Establecer las prioridades y trabajar conjuntamente los programas con la sociedad. Gaur teknunen aurkeztu dugu, aldundiarekin elkarlanean daukagun proiektu bat, eta proiektu hau batez ere lau lan eremutan edo lau alorretan gauzatuko dugu. Lehendabiziko izango da ekintzailetza bultzatzea, bai ikasleen artean eta bai ikerlari eta irakasleen artean, hau da, hemendik nolabait enpresen sormena bultzatzea. Bigarrena izango da bizitza osorako formazioan enpresek ze behar duten eta teknunetik arlo teknologikoetan ze eskaintza egin daitekeen behar horiek asetzeko. Hirugarrena izango da enpresetan partaidetza gauzatzeko ze metodologia eta ze tresna erabili daitezkeen, guk horretan badaukagu esperientzia ikerketan. Eta azkenekoa eta laugarrena izango da bertako ikasleen artean ikerketarako bokazioek sormena lantzea. Eta da azkenean langileen parte hartze prozesuak enpresetan. Horretarako teknunek pibotatuko du enpresak jakin batean parte hartze prozesu bat, bere ezagutzarekin, eta azkenean gure helburua izango litzateke ez bakarrik sakontzea parte hartzean, baizik gero baita ere ezagutza hori sakontzen den neurrian eta know-how bat daukagun neurrian, beste enpresetara eta gizarte osora hedatzeko posibilitatea. Beraz, esperientzi pilotoa dira, baina esperientzi pilotoiekin nahi dugu ikasi, eta gero baita ere hedatu ezagutza hori Gipuzkoa osoan.